La bota izan banitu, ez nuke egingo hain txarto. Amets gaiztoak izango ditut, ezantza eta tabako. Baina bizitza etengabeko, erabaki bat delako. Bertsoa eta estresa fini, denboraldi baterako. Musu goxo bat, sastrin aldera, bertze bat kartzeletara. Ta etxekoei nola eskertu, babesik onena zara. Xiberuako erdigunetik, ta Lapurdiko kostara. Euskaraz kantata mintzo nahi den, herri zatiño bat bada. Nola gaur ere zabaldu dugun, gure ahotsen taupada. Boz gora gailu izatearen, eskerrik anitxilada. Aste untan uzkurtu zaizkigu bajenak, gutako hiru hilditu legeen kondenak. Naizta laguntzen eman asmorik onenak, ola segitzen badu munduko ordenak. Beste hiru izanen dira, ta ez hiru azkena. Amatxita sukaldeak ta mamut hilen taldeak ta etorkinen galdea. Ea Mauletik bardozeraino doazen espartin pareak, adio berso zaleak, hor zaudeten paz jabeak eta sustut paz gabeak. Etxarte. Bosgarren tazendako hain aurpegi alaiz, enborretik ezpala datorrelako maiz. Orea salbatzeko gaur nenbilen garaiz, alabak hil baino lehen ni suizidatu naiz. Ni suizidatu naiz, ni suizidatu naiz. Egun banuen saio on baten mentura, gainditzen noalako hainbat ahenkura. Maule fini ondotik bardoze izpura, zorte ondenei gero loitzunen elmuga, gozatzen segitzeko garaia heldu da.